zenbatetan irudikatu dugun zeru muga. Presoak kalera! Egina izan ez dugun bidea zarro. Ez ziguten aukeratzen utzi, baina etxerako bidea argitza erabaki genuen, eta aspaldi egin genuen gure autua. Bide luze aurretik izan arren, amaitzeko hasi denaren ziurtasunez ekin genion. Hiltzeko jaio denaren determinazioz. Urrundu zizkiguten beti hurbil izan ditugunak. Barrote artean itxi aski izan nahi dutenak, baina guk barroteak txori bihurtuta hautsi genituen. Isildu ezin izan dutenari entzungor elkartasunera kondenatu gintuzten, zuek gabe etenik ez. Sentitzen duguna debekatu ziguten, eta maitasunaren apologia egin dugu elkarrekin. Gure izanaren zentzua eman dion auzolanetik, herri gisa heldu diogu etxerako bideari. Inoiz baino gehiago behar zituzten besarkadak hurbildu eta kilometroak metro bihurtu genituen. Bide honi heldu geniolako bukatuko dira arantzaz beteriko egunak. Ez dugulako izaterik haiek gabe. Gertu ditugu, amaiera berri bat bada hortzimugan, baina oraindik ez da ezer bukatu. Urak eginen du bide esaera zaharrak joen bezala, txori askeen unea helduko da. Izena duena badelako, haiengatik askartasuna orainean ereiten delako. Ator, neska mutil etxera. Guzti honengatik eta honaino iritsita, atortxoen amaiera ere iritsi da. Horregatik, azken bi edizioak ospatuko ditugu. 29. edizioa, abenduaren 28an Atarrabian, eta 30. 2025ko uztailaren 24-tik 27 Lakuntzan.